iragarri be, eskerrak, nire maitale gazte honen gastuek ordaintzen laguntziaren. Informatzaile eta kolaboratzaile ere mila esker. Zeuek elikatzen duzuelako hau gazti hau. Anbotoko lantalde osoari eskerrik asko eta zorizionak. Maketatzaileei, astero-astero doktore jantzik ekaten duzuelako Anboto. Kazetari, zuzentzaile eta argazkilariei produkto duin, kalitatezko eta danokarro egoteko moduko aztekari bat egiten duzuelako eta web horri zebe neurri bereko edalako. Banatzaile ere mila esker, badakilako zelako batxadan, barikuro ordureko ekartien kale igilik egero gure etxeetara Anboton ale hori. Administrazioko lagunei, mila esker eta zorizionak hilero mirari bat egiten duzuelako. Orkesta guztizia gaur egun zuzentzen daren zuzendari zain, eta aurreko urtietako zuzendari zedan ebe, eskerrik asko bideo honetik hemen duzuelako Anboto, eta holan jarraituko duzuelako baek, zaso oso gatza dira lantzako eta bat ez prensa idatzen dintzako, baina zuek esaten duzu moduen, lupetzartien imikien oitute zauzien, eta oin be, jakin guzu aurrera egiten, formula barrizek asmaute, sasoi barrizetara egokitute eta akatsa aukera bihurtzen jakingo duzuelako. Eta agintariei, ez da agintari dauen, hau beste kontu bada. Maitasun hartuko guztietan beti etzen da sasoi bat, maitasune bada badakigu Anboto maite dagoela, baina alde bate batzutan gehiago dira. Eta konpromiso eskatzen da, eta hori pasetan da. Anbotok konpromiso gehiago dira. Maitasun historizia honetan. Eta Anbotok agintarize gure nahi ez, bide lagun bidauz, euskal komunitate hau sendotzeko eta injartzeko enbierraren bide horretan. Eta hau esan da, amaitzeko, eskerrak, zuedan hoi be, onatorri zarion guztizioi, Anbotoko lagunoi, arpide dunoi, irakurleoi, delako pozik usuien barikoetan Anboto aurkitzen dozuenien, nire antzera postasun txikitxo bat sentitzen dozuelako, edo zuen ordenadorien zuen favorituen artin favorituen adalako Anboto, eta eskerrik asko zuei esker, maitasun historia hau askoz be simetriko haue dalako. Eskerrik asko.